Zorionak etxepea. Lehen EAEko tentsionatu izango zeate. Ze nola zaude, nola bizitzen aizea eta zeate errenterin? Bai, esan berri ona da, baina ia da gure asmoa ez dela izan inolako momentutan lehena izatea. Baizik eta, bueno, irekidan testu inguru honetan, ba, etxe bizitza eskuragarriago egiteko urrats berri bat ematea, ez? Eta, bueno, ba, lehena izateak beste batzuei bidea zabalduko badie, ba, nik uste dut notizirik onena hori dala, ez? Gurea bezala, ba, beste herri batzuk ere urrats bera ematea, zen nik uste dut evidentea dela etxe bizitzaren arazoa ez dala udalerri bati bakarrik dagokiona, are gutxiago gurea bezalako eremu baten, ez? Donostia aldea guztia ba nahiko baldintza antzekoetan dago eta zenbat eta udalerri gehiago batu bide honetara, ba nik uste dut inpaktua edo eragina ere ba hobea izango dala. Ba, nik uste berri oso ona dala eta gainea eskertu egiten dala beste hiri eta herrietatik ate bat zabaltzen dalako eta orain demostratzen dalako borondate politikoa alima dago eta adostasunen bitartez ba, dauden tresna juridiko guztiak erabiltzeko aukera badaudela. Eta benetan berri ona eta seguru nago atzetik beste hiri eta herri joango garela, esaten duzun bezala, hau ezin duelako izan bakarrik herri baten erabakia baizik eta instituzio askoena eta herri askoena. Bueno, ez duek ere ari zerate ez? Urari gera, momentu honetan uste gehiengo bat demostratu dara Donostian ere badagoela urratz hauek ematearen alde eta urrungo egunetan jakingo da, baina ni uste eskaera ofizialare gainean daukagula eta poliki-poliki hain beharra dena Donostian tresna juridiko guzti horiek mahai gainean jartzea ba, bueno, gauzatuko dala eta poliki-poliki udaletik ere hasiko gara buelta ematen arazoni. Udaletatik ere asko egin daitekelako, harki asko dakizun bezala. Bai, egia da guk ere, bueno, ikusten dugula bidean urrats bat gehiago bezala, ez? Bagatoz, azkeniko urteetan etxe bizitzaren esparruan bain bat neurri hartzetik, nolabait etxe bizitza eskuragarri egiteko, baina egia da orain zonalde tentsionatu izendapenak, bueno, albidetzen digula modu espezifikoan nolabait neurri gabe azten ari dan alokairuaren prezio mugatzea, eta nik uste dut hori, bueno, ba, berri ona dela, ez? Segurtasuna ematen diola baita ba, alokairuan dagoenari, baina egia da eskaera egitearekin batera ba, denok ari garela, ez? Plangintza bat ere lantzen, ez? Eta plangintzak egia da albidetzen digula nolait etxe bizitzaren erronkari ba, asko zere modu zabalagoan begiratzea, eta askotariko neurriak proposatzea, ze azken finean, neurri bakarrarekin ez diogu, ez? Etxe bizitzaren erronkari aurre egingo, eta nik uste du gauza asko egin behar direla, ez? Alokairua mugatzea bada neurri bat, baina beste hainbat neurri ere ezinbestekoa ebira. Eta igual, ideia hori azpimarratu egin behar da, eh? Nik uste hau denon onerako dala, eh? Bai alokairuan etxe bizitza dutenen alde, eta bai alokairu bat dutenen alde, edo salerosketak egiten dituztenen alde. Agian, afektatzen die pixka bat, ba afektatu behar dienei. Ba espekulazioa bilatzen duten hoiei etxe bizitza erabiliz. Nik uste dut importantea dela, etxe bizitza eskubide bezala landu behar dugu, eta ez espekulatzeko edo inbertsio moduan fondo asko egiten nahi dian bezala. Donostiko kasua oso nabarmena da, geho eta gehiago ikusten ditugu fondoak eta interesak oso pribatuak turismoarekin lotuta asko eta asko, baita nahi diana erabilera bat etxe bizitzarena ba, beste gauzetarako, azken finean negozio egiteko eta dirua irabazteko. Momentu honetan Donostian etxe bizitza oso garestia da, dakigu, ba, metro karratuko salmentan 5.700 euro metro karratuko baino gehiago balio du, eta alokairuan ere bataz bestekoa 1.000 eurokoa da, eta gentrifikazio efektua ja ematen ari da. Azkeneko urte hauetan ja 4.000 gazte joan behar izan dute Donostiatik bizitzea beste leku batzutara. Eta ni uste honek albidutuko dula
gauza asko, baino badaudela beste tresna batzuk ere esaten duzun bezala praktikan jarri behar dienak, eta zuek ere jarri dituzuenak azkenek urte hauetan iritentzionatu izan gabe, baina orain aukera gehiago izango dituzue urrats gehiago emateko. Bai. Egia da gure kasuan jabe handien edo turismoaren fenomenoaren inpaktua ba Donostian baino txikiagoa dela, baina egia da zuenean gertatzen ari den gentrifikazio hori guztia, ba Donostialdeko udalerri guztiak ari garela sufritzen, da egia da Errenteria bereziki dala nolabait Donostiatik datozen gazte hoien hartzaile nagusietako bat, ez? Nik uste dut pixka bat orain etxebizitzaren gaia agenda politikoan jartzeak ere gogoeta bat egitea albidetzen digula, eta da etxebizitza ezin dala izan merkatuaren legen menpe dagoen ondasun bat, ba azkenean herritarrek euren bizi proiektuak aurrera ateratzeko ezinbesteko elementua, ez, dalako. Eta nik uste dute hori importantea dela, ez, merkatuaren logika horretatik atera eta etxebizitzak oinarrizko bere funtzio soziala bete behar duela garbi edukitzea, ez? Bai, eta horretarako frente askotan egin behar da lan. Guk esaten dugu Donostin, etxebizitza gehiago egin behar diala bai, baina egin behar dia zentzuarekin eta adostasuna bilatuz, leku degradatua aprobetxatuz, auzo berri joiek, auzo biziak sortuz, aktibitate ekonomikoekin, ekipamentuekin, ez bakarrik etxe bizitza, eta oso importantea etxe bizitza babestuak aldan gehienak izatea alokairuan jartzeko. Beste aldetik pentsatzen dugu, badaudela aukerak, eraikita dauden etxe bizitzetan aktuazio batzuk eginez arautzeko hor dagoena eta etxe bizitza babestu batzuk ateratzea, nahiz eta jabetza pribatua izan. Eta ikusten ditugu aukerak ere, etxe hutsak ere alokairuzko merkatura bideratzeko. Hoi danak koktel batean jarri behar dira, eta nik uste garbi esan behar dana eta garbi uki behar duguna da udaletatik ere indaitezkela gauza hauek. Behar da, konplizitate bat eta aliantza bilatu beste udalekin eta beste instituzio batzuekin, eta baita ere, arlo pribatuarekin, baina indaitezke gauzak. Eta uste urte askotan, ez diala egin egin zitezkenak, eta agian egin diela egin behar ez ziren gauza batzuk. Adibidez, atea iriki, etxe bizitza erabilial izateko beste helburu batzuekin. Baina, nik uste dute neurri asko diren hartu beharrekoak, batzuk inpaktu txikiagokoak izango dira, eta behar bada horiek dira askotan udalen eskumenekoak eta udal gaitasunaren barruan sartzen direnak, eta beste batzuk inpaktu handiagokoak direnak behar dute nolait koordinazio eta lankidetza interinstituzionala, ez? Eta nik espero dut baita lehentasunezko zat jotzean nolabait beste instituzio batzuetatik, orain nolabait ere mutentxonatu izendatuak izateko prozesu hau egiten ari garen udalak, ez? Eusko Jaurlaritzak berak ere hori kontuan hartu beharko luke, ez? Bai, eta gauza bat gertatzen ari da, ni uste garbi, gai honetan jendea konturatzen dela badagola gehiengo bat eskerrekoa, eta ezkerreko politikak egiteko gogoak indabilela. Eta ni uste toi horrek euki behar dula, bere isla arlo honetan ere. Eta inungo beldurri gabe eta ausardiaz eta ambizioz, horrein behar dula benetan herriaren zako ezinbesteko eskubideat bete alizateko. Eta uste hortan ari garela, ni oso pozi nago, eta oso pozi nago ere ikusita Errenteria izango da lehen herria izendatuko dena erritentzionatua, eta seguru nago honen atzetik beste batzuk ere joango garela, eta poliki-poliki lortuko deula urtetan eta urtetan lortu estena, ez? Etxe bizitzaren gaia, zentralitate bat hartzea, eta eskubide hori bermatzea. Baina ikustu dute etxe bizitza emergentziaz edo emergentzia bitazionalaz hitz egiten dela, baina finean emergentzia sozial bat iburuzari garaz. Ze pertsonen hori bizi proiektuetan zuzenean eragiten du, eta uste dut etxe bizitza, bestelako etxe bizitza politika batzuk egiteak erabateko inpaktua daukala pertsonen bizi proiektuak aurrera ateratzeko almenean, ez? Eta neurri batzuk gaur hartu ditzakegu. Eta horietako bat da, alokairuen prezioak mugatzea, eta beste batzuk, bestelako tempo batzuk eskatuko dituzte, etxe bizitza eraikitzeak, ez, etxe bizitza soziala eraikitzeak horrek bestelako
erritmo batzuk eskatzen ditu, baina nik uste dut eremu tentsionatuaren eremuan bere alako neurri bat badagoela, dala nola baite alokairua izuztea, eta uste dut neurre garrantzitsua dela eta bere garrantzia daukala. Bai, eta entzuten nahi gehan gauza batzuen aurrean nik uste argitu behar dela, lehen esan dut bezala, neurri hauekin danok irabazten dugula. Eta jende asko agian pentsatzen du, ba, kaltetuatako dela, ba, alokairu bat daukalako, ez da ize, bigarren etxean edo, eta ez da lakazua, ez da jendea badaki, baina jende hau ez da afektatua izango inolaz ere. Eta bai bilatzen deuna, lehen esan dut, negozio egiten nahi dian horiekin, espekulatzen duten horiekin, ba, muga bajarri bertzaiela, eta muga horiek jartzeko, hau, neurri hau, eta beste batzuk, ba, ezarri behar dira, poliki-poliki, herri eta instituzio guztietan. Eta badaukagu gehiengo bat hori egiteko, eta ja badakagu hiri bat izendatutari tentsionatua, eta ni uste aurrera pauso importante badela. Bueno, ba, hori da, ez datozen hilabeteetan ikusiko dugu, ze beste udalerrik ere egiten duten nolabait izendapena lortzeko ba, bidea, eta ea gai garen, ez, epe ertzainera, zakite urte bete barru edo bi urte barru, ba, bueno, realitateaz, neurri batean mintzat aldatu dela ikusteko, ez? Hori, bueno, berri pozgarria litzateke eta politika publikoen esparruan egin daitekenaren, ez, neurria ere emango liguke. Ni gustete ikuspegi hori uki behar deula epe motzea baino baita luzea. Legeak 2023koak markatzen du gaina, helburu bat, eta 2053ako etxe bizitza guztien 20%a babestuak izatea. Donostia momentu honetan 4%a gea. Orduan ezin beste hartu behar dira neurria, hartu beharko dira gehiago, baina guen hartzen ditugunak norabide horretan joan behar dute, eta hau bat da, eta beste batzuk badaude, eta poliki-poliki, eta modu adostuan, eta gehiengoak hor daudela kontutan hartuta, bat hartu behar ditugu. Thank you.